kolore tipikoak, estereotipatuak, koloreak dengonak dira, badakigu, baina bueno. Kolore urdina mutilekin lotu izan da, kolore arrosa neskekin. Bitxea dangola, hiru urteko ume bat gai den esateko hori neskena da, hori mutilena, nik uste dut hori oso tristea da, ez, gizarte moduan. Venga, ematen da. Bueno, hemen ikusten dituzuen ehunekoak, claro, ikusten duzu ehuneko ehuna agertzen dela. Hemen bakarrik sartu ditut datuak, kolore urdina edo kolore arrosa agertzen dituzten liburuak bakarrik kontuan esan ditut. Zer, liburu askotan, ba, kolore urdina edo kolore arrosa ez dira agertzen, ez dira aipatzen. Orduan horregatik ehunekoak oso altuak dira, ez pentsa horren, ja liburu guztietan, edo liburu guztietan, emakumeren bat kolore arrosaz jantzita agertzen denik, eh? Baizik eta honek esan nahi du, kolore arrosa agertzen den liburuetan dela. Orduan, urdinarekin ikusten dugu ere irauli egin dela, eta 80ko hamarkadan zegoen genero arrakala itxela, ba, urdina agertzen zen liburu gehien-gehienetan gizona zen, urdina erabiltzen zuen, eta emakumea ba, ikusten dugu, 120an kokatzen dela. 2013an datuak ba, askoz parekideagoak dira urdinaren presentzia gizonetan jeitze egin delako eta emakumeen gorputzean igo egin delako, liburuen erdian agertzen da, emakume urdinez jantzita, eta gero liburu saridunetan ondino aldea handiagoa da eta gainera ba, emakume gehiago agertzen dira urdinez mutilak baino. Baina, urdinarekin gertatu den joera eta bilakari ez da gertatzen arrosarekin. Kasualitatea, ez da? Bueno, 80ko arrakala ikusten duzu itxela. Arrosa gertzen den liburu guztietan emakume gertzen da jantzita arrosaz, edo aipatzen da arrosa jantzita dagoela. Eta gizona, ba, bueno, agertzen da liburuen 112 batean, baina eske liburu guztietan daude gizonak. 80ko hamarkada. Badirudi 2013an erabaki bat dagoela, ba, bueno, arrosa ere mutilentzat dela erakustea, baina aldi berean jisten da emakumeen kasuan, eta autoa kontzientea den, imaginatzen dut baietz, ba, gero liburu saridunetan berriro, arrosan eskekin, eta mutiletan ez. Bago, hauek dira datuak eta interpretazioak ba, zuen eskusten ditut. Eh? Batxutan guztitzen aizpizkatzo bat, baina datuak otxetik aurkeztu behar dira.